Argindarrak beherantz presio egin du eta erregaiak eta elikagaiek gorantz. Sokatira horretan elektrizitatea nagusitu da. Iraganilean tarifak izandako 122 inguruko merkatze handiak bultzaturik urrian puntu eta 6 apaldu zen urte arteko inflazioa Hego Euskal Herrian. Espainiako Estatistika Institutuaren arabera, 3. hilabetez behera egin du KPI kontsumo prezioen indizeak, baina oraindik ere oso goian dago, 7,2an. Zehazki, Madrilgo gobernuak ezarritako tarifa arautua hartzen du aintzat argindarra kalkulatzeko eta horri gasarena gehituz gero batez beste biak 15,7 merkatu dira urte betean. Aldiz, herritarren eguneroko erosketen saskian, elikagaiak eta edariak bataz beste 15,7 garestitu dira urte batean. Erregaiaren prezioak ere gora egin zuen urrian 1,1 garestitu zen irailetik urrira eta 18,1 azken 12 hilabeteetan. Arratsaldeon, aipatutako datuek eragina dute apurka bizimoduaren garestitzean, izan ere energiaren kostuek eta elikagaiek bultzatu dute gorantz inflazioa azken 12 hilabeteetan. Gauzak horrela, Niko Cuenca ekonomistari galdetu diogu gurean ea nola eragina izango duen honek bizitzaren antolaketan. Ikusi beharko da Espainiako gobernuak noiz arte utziko dien neurri horiei. Berez neurriak onartuta daude abenduaren 31 arte. Bete aipatzen da gauza bera, datorren urtean hauteskunde datoz, hauteskunde urtea da, beraz imaginatzen mantenduko dituztela. Neurri horiek kentzen dituzten heinean inflazioa berrigoko da. Bai espero da inflazioa moteltzea, nik uste dut gailurra hori pasatu dugula, zertxo bait moteltzea, eta gobernuak hartutako neurri horiek mantentzen direnean bajuago gongo da. Inflazio datuak izan dituzte hizpide Bizkaiko metaleko mahai negoziatzailean ere, soldata KPIaren igoeraren arabera erregulatu nahi baitute sindikatuek. Patronalak eta langileen ordezkariek Bizkaiko metalaren hitzarmenaren negoziazio mailaren 17. bilera egin zuten atzo, baina ez zuten akordiorik lortu. Beraz, duela egun batzuk iragarritako greba asteari ekingo diote. Komisiones Obrerasek, Labek eta UGTek ohar bateratu batean adierazi dute. Atzoko bilera ez ondo joan. Bai delegia feben urduri ikusi genuela, eskatu zigun bost greba egun horiek ez egitea. Guk esan genion bost greba egun horiek ez egiteko zekiten zer egin behar zuten, baina esaten dute akordiorako prest daudela hitzekin, baina gero ez dute zer egiten akordio hori lortzeko. Mugimendu txiki egin genitun, ikustarazteko konpromisoa daukegula hitzarmen bat sinatzeko. Dago patronala almena mantentzen ez baldin badu eta aspektu erregresiboak entzen ez baldin baditu, ez dugula hortik berako ezer sinatuko. Grebarako deialdia egin duelak ere sektore berean, baina alde bakarretik atzoko bilera sindikatuak ohar batean azaldu duenez, patronalak beste aukera bat galdu du negoziazioan. Taki sorprendentea da, pixkat bai, beraiek hartu zuten anitza esan zuten. Guk aurreko bileran planteatu genuena planteatzen dugu. 2023ko Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duen aurrekontu proiektua negoziatzeko bigarren bilera erroldari ekin dio gaur Pedro Azpiazu, ekonomia eta ogasun sailburuak, oposizioko taldeekin aurreneko txandako hurrenkera berean egin dira batzarrak. Aurreneko erroldaren ostean hori bai, Azpiazu baikor agertu zen eta 3 talde parlamentariotako batek ere ez zuela marragorririk jarri balizko akordio batera iristeko nabarmendu zuen. Hizketan asterako sailburuak argi eta garbi esana zuen proposamena kontuan hartu bai, baina egiturazko aldaketarik ez dutela egingo. Aurrekontuei buruzko bigarren bilera erroldaren ostean, Pedro Azpiazu ez egonkortasunaren egoeran ere ez dela komeni fiskalitateari eta antzeko gaiei aurre egitea esan du. Hala ere, 2023aren hasieran berrikuspenari ekiteko konpromisoa hartu du entzun. Joan den astean eman zizkiguten dokumentuak aztertu ondoren egin ditugu. Gure dokumentuak funtsezko 2 elementuk definitzen dituzte: koherentzia eta ekonomia eta eskumenen bideragarritasuna. Kasu batzuetan, konpromiso bera eskaini diegu taldei eremu bereko jarduerak eskatu baituzte.
Adibide bat jartzearen, fiskalitatea aipa dezaket, hirurei adierazi diegu konpromisoa hartu dugula 23an lurralde historikoetako erakunde eskudunekin batera 2014an eta 2018an onartutako erreformen emaitzak berriz ikusteko prozesua abian jartzeko. Emaitzak Euskal Autonomia Erkidegoan ezarritako harreman organoetan partekatuz. Polonian atzo lehertutako misila Ukrainiako armadarena dela baieztatu dute NATOk eta Poloniak NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundearen lehen zantzuen arabera Ukrainiakoa zela esan zuten. Plaza akademiko bat burujabetzaren inguruko analiziari horixe eskaintzeko asmoz egingo dute bihar subiranotasuna aztergai izeneko kongresua. Kongresua Bilboko Burtsan egingo dute, goizeko 9:30 Euskal Herriko Unibertsitateko subiranotasuna Europako herrietan masterrak eta parte hartuz eta nor ikerketa taldeek antolatuta. Antolatzaileen hitzetan xedea da gizartean badagoen eztabaida baten inguruan gogoeta egiteko gune eta abagune bat izatea. Eta helburua da alde batetik, burujabetzaren gaiari leku edo espazio akademiko bat eskaintzea, ez? Bigarrenik, subiranotasunaren izaera konplexua ere aztertu nahi du, ez? Zer da subiranotasun feminista, zer da burujabetza energetikoa, eta barez. Eta azken helburua izango litzateke, hau guztia batez ere euskaraz egin nahi dugu, euskaraz aztertu nahi dugu, doktorego programetan eta batez ere masterretan euskarak daukan pisu eskasa eta horri ere buelta eman diogu. Eta lerroburuekin bukatzeko bide horri bat marrazteko elkartu eta Iparrorratza hautsi horrela ekin zioten lanari Unai Iturriagak, Arkaitz Kanok eta Joseba Larratxek. Hain zuzen ere, haustura horretan topatu baitzuten Ni ez naiz Mikel Laboa komikiari heltzeko abiapuntua. Badakigu Mikelen figura abarka ezina dela, ez dago denen gustu egiteri bakoitza bat oka bere Mikel Laboa, baina uste dut hemen islatzen saiatu garen Mikel Laboa guztiora ere izan daitekela. Eta hemen agertzen den Mikel Laboa ez zegoela kontatu. Bizkaiko metalgintzan patronalaren eta sindikatuen artean egindako 17. bileran ez dira akordio batera iritsi. Hortaz, hilaren bukaerarako deitutako astebeteko grebarekin aurrera jarraituko dute. Aiara Durretak azalduko digu. Bizkaiko metalgintzak akordiorik gabe jarraitzen du. 17. bileran ez ziren urratsak eman lan hitzarmenaren korapioa askatze aldera. Esaten dute akordiorako prest daudela hitzekin, baina gero ez dute zer egiten akordio hori lortzeko. Bizkaiko metalgintzako plataformak 2 mugimendu egin zituen euren eskaeretan. Amiantoko batzordea osatzea aldarrikapenetik kentzea, osalanen esku baitago batetik, eta eteten kontratu eskaera mugatzea bestetik. Patronaren teiatuan dago pelota. Hala ere, horretaz gain, gu mugimendu txiki horiek egin ditugu, baina desblokatzeko asmoarekin. Ikusi beharko dugu patronak zotza egiten duen ere. Hemen ustez aldiz aldaketa horiek irigarriak dira. Hala, proposamen berririk ez zuen aurkeztu eta sindikatuei eskatu zien euren eskaerak mugatzeko. Hortik aurrean, patronak zer egiten da trampa. Bukatzo zan genion, patronak izan da mugimenduak egiten da dela. Mugimenduak dira taktikoak, oso txikiak, soldatetan bakarrik, eta soldatak orain planteatzen dena patronalak, oso urruti dauz baielak eta bai beste sindikatuek eskatzen da benetik. Sindikatuek nabarmendute berriro euren eskaerak gutxienekoak direla, hau da kapiaren arabera soldatak erregularizatzea. Sindikatuak nik uste dut nahiko egin dugula. Nik uste dut eskatzen duguna, eta gelantik eskatzen duguna urreak amaretzian, sektorak merezi da bena dela. FEBEMen barruan erabakitzen duten enpresek etekinak eukitzea, eta kontraz eskatzea langilei lanera joatea, baina bere erosahalmena bermatu barik. Egoera horrela sindikatuek 5 eguneko grebaldiari eutzi diote.
Bien bitartean, sindikatuen santaia salatu du patronalak eta greben efizientzia zalantzan jarri du. Deklarazio horiek egiteko patronala urduri dago. Greba egunak itzelak izan dira, jarraipen handiarekin, eta horrexegatik dago urduri, guk argi daukagu greba egunak ez dirala goxoak inorentzat, langilontzat ere ez, baina beharrezkoa direnean beharrezkoa dira eta zentzu horretan gure greba deialdia, 5 egunen horien greba deialdia mantentzen da. Santaia egiten ari garela, grebekin, guk gogoratu nahi dioguna mira, greba eskubide bat dela. Bere aldetik, Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean enpresak jakitera eman zuen 2022an 940 milioi euroko galerak izan zituela enpresak eta hori medio 2009 behargin kaleratzea erabaki du zuzendaritzak. Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean enpresako kontseilari ordezkariak jakitera eman zuen 2022an 940 milioi euroko galerak izan dituela Gamesak. Hala 2009 behargin kaleratzea erabaki dute. Egoera horrela sindikatuek adierazi dute etorkizuna etengabe mehatxatuta ikusterekin gogaituta daudela. Jasaten ari garen kaleraketa guztiak urtero eta ja aski da, esan behar dugu argi eta garbi eta ozen, eta enplegua bermatu behar dugula eta Siemens Energy erosi gaitu eta etorriko da eta kaleraketa gehiago egongo direla esan digu eta aski dela pentsatzen dugu eta nahikoa dela. Asteartean, Sarriguren plantaren atarian egindako mobilizazioan zuzendaritzari benetako enplegu bermea eskatu zioten. Izan ere, salatu dutenez, konpainiak muzin egiten die egonkortasuna lortzeko eskariei. Ez gaude pres horrelakorik onartzeko, batetik uste dugulako ezin ditugula guk pairatu beraien kudeak eta arazoak. Eta bestetik ikusten dugulako hemen gure egunerokoan lankargak izugarriak diela. Era berean, Nafarroako gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari implikazio handiagoa eskatu diete. Bai Siemens Gamesari esan nahi diogu eta baita ere Nafarroako gobernuari. Hemen uste dugu Nafarroako gobernuak ez da ari dela bermatzen mengo lanpostu pila bat, dira lanpostu zuzenak eta ez hain zuzenak, jendea oso nekatua dago. Eta Arabako ardogintzan mobilizazioak iragarri dituzte lanbaldintza duinak lortzeko. Lab sindikatuak adierazi duenez, akordiotik oso urrun jarraitzen dute eta Arabako batzar nagusietara joko dute egoera azaltzeko. Arabako ardogintzako langileek urriaren 21ean egin zuten hitzarmen duinaren aldeko lehenengo mobilizazioa. Bastidan kotxe karabana antolatu zuten hain zuzen ere. 2022an hasi zen hitzarmena negoziatzen, baina bilerak bertan bera utzi zituzten, eta orduan LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek erabaki zuten 2021an hasi zituzten mobilizazioak berriro antolatzea. Oraingoan Arabako batzar nagusietara joko dute sindikatuek egoera azaltzeko. Sindikatuen esanetan akordioak oso urrun jarraitzen dute. Soldata igoerei dagokionez aldaketa txiki batzuk eman dira. Hala ere gainontzeko edukien inguruan ez dute erantzunik jaso. Besteak beste jardunaldiari eta istripuen ondoren ahalmenaren jaitzierari dagokienez. Gauzak horrela Arabako batzar nagusietan egindako agerraldiaren ondoren mobilizazioa egingo dute 3 sindikatuek. LAB iragarri duenez abenduaren 1ean mobilizazioa aurreikusita dago. Horrez gain, Komisiones Obreras eta UGT-rekin adostuari da Gasteizen ospatzen den ardoara bat testuinguruan sektorearen egoera bertara eramatea. Eta Azpiazuren bilkurez, 2023ko kontuak negoziatzeko bigarren bilera errolda egin du gaur Eusko Jaurlaritzako ekonomia sailburuak. Lehenengo erroldan bezala EH Bilduko ordezkariak hartu ditu hasteko. Bilera bukatuta Maialen Iriarte koalizioaren bozera mailak hartu du hitza esateko Jaurlaritzaren testua urrun dagoela EH Bilduk egindako proposamenetik. Hala ere adierazi duenez, gobernuak egin dien proposamena zuhurtziaz aztertuko dute. Naiz eta gabeziak dituen fiskalitate arloan egin duten proposamena xumea eta egingarria dela gehitu du Iriartek.
Tira, badira gauza asko, gure proposamenetik oso urrun gertatu direnak, gobernuak ariketa bat egin du eta zenbait proposamen guk geuk egin ez genituenak ere bildu ditu, baina esaten dizuedan bezala edo zein kasutan aztertuko dugu eta ikusiko dugu hain beste gauzen artean benetan gobernuak zer esan nahi duen. Eta iruditzen zaigu fiskalitatearen gaiak behar duela azterketa bat gaur danik hasita eta zentzu horretan gainera Euskal Herria Bilduren proposamena uste dugu oso egingarria dela, hau da. EH Bildurekin elkarrizketa bukatuta, Elkarrekin Podemoseko ordezkariekin batzartu da Azpiazu. Bada bilkura amaituta Miren Gorrotxategi eledunak adierazi du ez daudela akordiotik gertu. Giro honean izan da batzarra, baino esan beharra dago akordiotik ez gaudela gertu. Orokorrean begiratzen baldin badugu, aurrekontuaren 0,2aren gehikuntza proposatzen digu gobernuak oso urrutik guk nahi genituen horietatik. Eta konkretura jokitzen baldin badugu, ez dira jasotzen guretzat hain garrantzitsu ziren hainbat elementu, ez da jasotzen energia berriztagarrien enpresa publikoa, ez da jasotzen tasa turistikoa, ez da jasotzen ez dare hezkuntzaren inguruan eskatutako gauzak. Bestaldetik Eudelek laguntza emango die udalei enplegu publikoak egonkortzeko. Elkarteko udaletan 3.477 plaza eskaini dituzte Araba, Bizkai eta Gipuzkoako 234 tokiko erakundetan. Foru Aldundiarekin lankidetzan baterako prozesuak koordinatuko ditu Araba, Bizkai eta Gipuzkoako udalen elkarteak. Eudel elkarteak batzar orokorra egin du gaur Laudion eta topaketa hori tokiko agintaldi honetako azkenoiko bilera izan da. 2023ko maiatzean urrengo udal hauteskundeekin amaituko baita agintaldi hori. Eudel elkarteko buru eta Gasteizko alkate Gorka Urtaranek gidatu du batzar azkenekoz eta hitzarte nagusian 2023ko lehentasunezko jarduera ildoak aurkeztu ditu. Argindarrak bultzaturik puntu eta erdi apaldu da urrian Hego Euskal Herriko inflazioa. Espainiako Estatistika Institutuaren arabera 3. hilabetez behera egin du KPI kontsumo prezioen indizeak, baina oraindik ere oso goian dago, 7,2an. Hego Euskal Herrian apaldu da urrian, 6,4raino. Horri buruz, Niko Kuenka ekonomistari galdetu diogu gaurkoan, eta horrela mintzatu da, ikusi. Eta hori motetzen hasi da, igaz dagoeneko inflazio tasa handiak zirelako. Horregatik ematen du moteltzen dela. Horreko esan nahi, prezioak jaisten direnik inondik inora. Eta kezkatzeko datu bat oinarrizko elikagaiak hartzen baditugu, badira 25 oinarrizko elikagai, 14 baino gehiago igo direnak, hau da, inflazioaren bikoitza igo direnak. Beraz, nik egingo nuke inflazioaren bigarren irakurketa bat. Hamaika telebistak Nafarroan Geroa Baiko parlamentaria den Maria Solana elkarrizketatu du. Irulegiko aurkikuntzak euskararen estatusean aldaketak ekarri ote ditzakeen edota datozen hauteskundei begira, Uxue Barkos edo Joseba Asironen itzulera aurreikusten ote duten galdetu diogu. Erdizko meategiaren gatazka suhiltzaileen protestak edota autogobernuaren inguruan mintzatu da ere Solana. Gaur gaueko 9:00 elkarrizketa osoa ikusteko aukera izango duzu hemen Hamaika telebistan, hementxe aurrerapen bat. Nik izan ditut liskar handia gobernu honekin eta gobernu honetako sozialisten artean dauden hainbat personakin.
eta ez zait gustatzen egin duten politika zentzu horretan. Alde bakarrekotasunez gehiagitan jokatu dutela salatu izan dugu eta ez dutela ongi edo behar bezala ulertu zer den koalizio gobernu bat. Alternantzia hori ez legoke gaizki. Barkosen gobernu batetik gatoz eta Barkosen gobernu batera joan behar dugula konbentzituta gaude. Nahi baldin badugu eta horretan tematuta gaude eta jarraituko dugu saiatzen Euskarak egun Nafarroan duen estatusa aldatu, justo orain irulegiko esku horri balioa kendu nahi dioten horiek emandako argudioak baliatuko dituzte eragozpenak eta justo estatus hori aldatzearen kontra agertuko direnak, ez? Posible ote den itzultzea aziron, horretan guk ez daukagu zalantzarik. Gauden egoeran egonda, geroa bain gure apustua da ahalik eta indar gehienekin, ere babestea Iruñerako gobernu aurrerakoi bat. Zeinen importantea den autogobernu sendo bat edukitzea guk erabaki ahal izateko gure etorkizuna. Eta Madrildik ahalik eta independientenen izateko. Eta estatuko gobernuan gandik ahalik eta independentzia gehien eduki ahal izateko. Nafarroak erakutsi duelako eman ditugula aurrera pauso handiagoak estatuak baino. Eta gero dator estatua gu geldiaraztera zesta polita. Beraiek atzerago gelditzea. Baldin badaukagu eskumena, egin behar dugu erabili. Ez baldin badaukagu, egin behar dugu aldarrikatu. Nafar jendartearen onura bilatze aldera. Eta gaiz aldatuta mugi txartela Bilboko metrora iritsi da, barik txartel arruntaren deskontu berdinekin ikusi. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako garraio zerbitzuan txartel bakarraren elkarreragingarritasuna sustatzeko eta ezartzeko aurrera pausoak eman ditu Bizkaiko eta Gipuzkoako mugikortasun departamentuak. Hain justu mugi txartelarekin ordaindu ahal izango da Bilboko metroko linea osoan zehar eta horren bidez barik txartel arruntaren tarifa bera ordaindu ahal izango da mugi txartelarekin. Gaur egun indarrean den garraioen 50% deskontua aintzat hartuta esaterako pertsona bat Donostiatik Bilbora baldin bada 3,35 euro ordainduko ditu mugi txartelarekin eta behin Bilbora iristean Bilboko metroan ere mugi txartela erabili ahal izango du. 2023ko urrengo erronka eta urraitza izango da Debus eta Bizkaibus zerbitzuetan ere mugi txartela erabili ahal izatea, baina esan bezala momentuz aurrera pauso itzela egin dute garraio zerbitzuen integrazioan. Eta klima larrialdiaren ondorioak gurean ere nabariak dira. Gipuzkoan esaterako paisaiako badiak uholde garrantzitsuak izan ditzake itsasoaren mailaren gorakadaren ondorioz. Datuek erakusten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jesteko arrisku handia dagoela. 21. mendean aurrera egin ahala, klima aldaketaren ondorioek eragina izango dute itsasoaren batez besteko mailaren igoeran, eta horrek kalteak sortuko ditu inguruko herritarrengan. Ildo horretan Gipuzkoako Foru Aldundiak Pasaiako udalaren eskutik klima larrialdiak bertan eragindako kalteberatasunari buruzko azterketaren berri eman du. Ebaluazio txosten horrek Pasaiako badian izan daitezken arrisku proiekzioak eta balizko eraginak biltzen ditu. Ondorioek adierazten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jasateko arrisku handia dagoela Pasai Antxo, Herrera eta San Pedron eta Donibaneko zati batean. Halaber aurreikuspenik txarrenen arabera portu ere urpean geratuko litzateke. Gipuzkoako itsasoaren eta kostaldearen behatokiaren fokus txostenak adierazten duenez, Bizkaiko golkoko itsasoaren batez besteko maila 1,7 eta 3,4 zentimetro hartan igotzen ari da hamarkada bakoitzeko 90ko hamarkadatik. Pasaiari dagokionez asmatu enpresak egindako txostenak aurreikusten du 2100 urterako ur maila 50 zentimetro eta 2 metro hartan igoko dela. Ondorio horietara iristeko azterlanak hainbat faktore analizatu ditu.
Uraren temperatura, olatuen aldaketa edo gizakiak ibai eta itsasartzeetan duen eragina. Aurrera begira izan dezakegun arazoaren aurren zein neurri hartu beharko litzateke. Horretarako lanean ari dira Gipuzkoako Aldundia eta Pasaiako udala. Proposamenetako bada horma perimetral bat eraikitzea, funtzio bikoitzarekin. Ura Pasai Antxonez sartzea eta Molino errekasta bideratzea. Portuaren barneko eremua eta aldameneko herriak babestiko 10 kilometroko horma bat eraiki beharko litzateke, perimetroko babes dikeekin. Neurri zuzentzaileen artean ere aurre ikusten da badiara sartzeko eta irteteko itsasartean esklusa bat eraikitzeko aukera, portuaren barneko hormaia erregulatzeko. Urtebete igaro da Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxeak kudeatzeko eskumena jaso zuenetik. Beatriz Artolazabal Eusko Jaurlaritzako Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak azaldu duenez, jasotako herentzia kudeatzea ez da samurra izan, baina Jaurlaritza pozik dago egindako bidearekin, hain zuzen ere PP eta Ciudadanos taldeak eskatuta gerraldia egin du Eusko Legebiltzarreko Giza Eskubideen Batzordean. Hainbat datu esanguratsu eman ditu Artolazabalek. Jakinarazi duenez, Eusko Jaurlaritza atzera botatzen ari da zigorra Araba, Bizkai eta Gipuzkoako kartzeletan bete nahi duten presoen eskaerak toki faltagatik. Egoera horrek lekuz aldatzeko aukera mugatzen duela esan du Artolazabalek eta 8 euskal presori eragin diela. Eta kultur arloan esan dugu lehenago, ni ez naiz Mikel Laboa komikia sortu dute Unai Iturriagak, Arkaitzkanok eta Joseba Larratxek. Eta ohiko biografia bat egin beharrean, arriskuak hartzearen alde egin dute egileek. Batzutan erraza da banatzea nork egiten duen gidoilari lana eta nork egiten dituen marrazkiak, baina esango nuke kasu honetan, argi dago marrazkiak nork egin dituen, baina gidoilari lana, esango nuke lan konpartitu bat ere izan dela, neurri bat ere. Izan da bidean edo eraikitzen joan den proiektu bat denbora eman digulako aukera hori eta katedrarrak eman digulako margen hori eta konfidantza hori. Badakigu Mikelen figura abarka ezina dela, ez dago denen gustu egiteri bakoitza bat oka bere Mikel Laboa, baina uste dut hemen islatzen saiatu garen Mikel Laboa guztiora ere izan daitekela. Eta hemen agertzen den Mikel Laboa ez zegoela kontatu. Laboaren konturik insolitoenetako bat da, bere kantuak, kantu bat berbera, txoria aipatzeagatik ezagunena. Berdin kantatu daitekeela ezkontza batean, edo bileta batean, edo futbol estadio batean, edo xuxurla batean, edo zehazka kanta gixara, edo euforia parranda zale batean. Hori oso gauza arraroa, bitxia, behin gertatzen. Azaroaren 19-tik 27ra, Txotxongiloen nazioarteko jaialdiak 41. edizioa ospatuko du. Txotxongiloen eta munduko objektuen antzerkiaren ikuspegi batetik. Ikuspegi hori ez da ikuskizunen emanaldi hutsean oinarrituko, baizik eta pentsamendu eta ikaskuntza espazioak proposatuko ditu. De la mano de Concha de la Casa y siempre egun guztioi promesua ari modea egiten. Que Maren también en su pieza ha ido directa con respecto a ti. O sea, multidisciplinar. Yes, Mr. McCormick. Yes, it's only a paper moon hanging over a gun. Eta informazio honekin heldu gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte.